Euskal Herriko 28 gazteren aurkako epaiketa berria hasiko da Madrilen. Horietako bi donostiarrak dira, Jakin eta Xalba. Baina ondorengo 8 egun hauetan ere, Bilboko bi errebalari gazte atxilotuko dituzte ezarritako bi urte eta erdiko kartzela zigorra betetzeko espetxearen atarian beren burua aurkezten ez badute. 10 egun barru berriz, beste 5 lagun epaituko dituzte ondarruko zubi harresian parte hartzeagatik. Orotara, bi urteko kartzela zigorrak inhabilitazioa eta 8.800 euroko isuna eskatzen dute. Bi donostiarrak dira, Apala eta Leo. Aurrerago ere, Donostiako beste hiru lagun epaituko dituzte Donostiko herri harresian parte hartzeagatik. Eta hau, hasiera baino ez da. Izan ere, 4 hilabete barru hasiko da Madrilen segurako operazioan atxilotu zituzten Batasunako kideen aurkako bigarren makroepaiketa. Bertan, beste bi donostia daude auziperatuak, Nuria eta Inigo. Eta hilabete batzuk beranduago, helegitea aztertu eta gero, Batasunaren aurkako 35/2 epaiketaren sententzia indarrean sartuko da. Bertan, Joseba eta Agus donostiarrak espetxeratuak izan daitezke, eta Herria, Marruma eta Ontza herriko tabernak itxi ditzakete. Azkenik, hilabete honetan bertan, jakin da ekinen aurkako sumarioa ere martxan jarri dutela. Eta hor ere, beste bi donostiak auziperatu dituzte, Ugaiz eta Urko. Eta gehiago izango dira. Bidean daude, euskal abokatuen eta herrirako kideen aurkako auziak. Denetara, 200 euskaldun daude, arazi politikoengatik auziperatuta. Eta epaiketa edo kartzelaren zain. Baina epela epele gabiltza. Euskal Herriko egoera politikoa ez du zarantzalako kartel ikusten. Estatu Espainiarrak Euskal Herriko jardun politikoa epaitzen eta kriminalizatzen jarraitzeko erabaki politikoa hartu du. Salbuespen egoera larri hau mantendu. Ez du gatazka politikoaren konponbidean urratsak emateko asmorik. Euskal preso politikoen gaian ere, garbi erakutsi du zein den bere asmoa. Estatu Espainiak kartzela guztuzeko garaia denean, betetzen jarraitzeko erabakia hartu du. Zorionez, auzipetuen alde eta salbuespen politika honen aurka, Euskal Herriko geografiaren luze zabalean garatu den libre izeneko mugimendu lara herritarra, azken urteotako berri pozgarrenetako bat izan da. Ekarpen esanguratsu asko egin ditu, eta egingo ditu. Etorkizunean ere, herri borrokaren ikuspegitik. Xamurtasuna, konpromisoa, antolak eta irekia, freskotasuna, ikusgarritasuna, umorea, belaunaldi ezberdinen arteko uztarketa, aniztasuna eta batez ere desobedientziaren eta konfrontazio politikoaren indartze teorikoa eta praktikoa. Donostian ere, horreindetuko izan ginen duela urte eta herri askeunea eta herri harresia antolatu genituenean. Hori da bidea, horretan sakondu behar dugu, eta hori xera duen ondorengo aste eta hilabeteetan egingo duguna. Norabide horretan, bat egiten dugu gaur, Gernikako Astran gazta auziperatuek prestatu duten herritaren adierazpenarekin. Izan ere, ez dugu zalantzarik. Euskal Herritarrok, estatuak hartua duen jarrera politikoen mobilista apurtzeko gaitasuna eta indarra badugu. Baina horretarako, geure burua antolatu behar dugu. Borroka antolatu behar dugu. Eskubide zibil eta politikoen aldeko mugimendua indartu behar dugu. Euskal Herri osoa laranja jantzi behar dugu. Injustizia ikustaraziz. Elkartasuna antolatu. Konpromisoa